Aupa talde, eskerrik asko urte guzti hauetan gurekin egoteagatik. Aupa zuen paella! Eskerrik asko! Antxaden jubilatu elkarten izenean, eskerrik asko horrenbeste urtetan gu horren ondo eta goxo zaintzagatik. Eta guk disfrutau ahal izateko, egindako lan guztiagatik. Zenbate guden zuen, bihotza balean, premian dagoena, hartuz magalean, beti sortzen berritzen, modua palean, sustraiak errotzeko, egina alean, zenbat ikasi dugun, zuen itzalean. Baduzue indarra, ganorak emena, originaltasuna, ta irudimena, gatza eta piperra, nortasuna zena, bestela nola lortu duzuena, herri gora bihurtu, herri bera zena. Astazken honetan, 1500 minutzako plazan bazkariteko, zegoen minutzak ondo. Bromak aparte, eskertu iparregoa landako guztiari, hasieratik gaur egun arte, bukin notandiken, eta jarraiki horrela eta eman eure. Atxaldeon Ramon, hemen gare, zurekin Goierri eskolan batxilergon egitako 3 irakasle. Eta, nik behintzat lehenengo batzen naiz, jala 20 piko urte, eskolara etorri itzala, eta lehenengo egunetik zure laguntza eta babesa beti izan eskolan egiten dituen gauza guztitarako. Eta batez ere gogoan dauket lehenengo urte hartan ikasleekin Europan zehar egitako bideia gubion elkarrekin. Eskerrik asko. Ramon, beti prest edozer gauzatzeko, saltsak guztitan, bazkari ikasleekin, eta jogargarako prest. Ni ere asko akordatzen naiz. Adibidez, hasiera hartan, hasi nintzenen, ikasleen batek edo pira inezkeo, harrapatutako zuzenen mintegia sartu, telefono hartu araz ikasleri eta venga, deitu amari bateri nire aurretan. Ostras! Firmes jartzen ziren, eta egia esan olako detaile asko eta oso eskertuta. Gaur asko ikasle ditugu, osake, eskerrik asko, ondo segi. Aupa, Xavier Ramon eta konpainia. Eskerrik asko Euskal Herriko lurraldeen arteko harremanak indartuteagaitik. Eta ager inguru horri, alkarregaz, indarra, adorea, emoten saiatzeagatik zikiran. Plazer luze izan da zuekaz lan egitea, eta aurrera gobe horretan ikusiko dugu alkar beste nonbaiteko seguruenik. Haupa, Idiazabalago txistulari taldetik ere eskerrak eman nahi genizkizuen, urte hauetan guztietan egin dezuen lan izugarrikatik, eta azpimarratu nahi genduke erakutsi dezuen borondate hon hori, laneako grin hori eta guztin gainetik bihotz zabal hori, bihotz eskuzabal hori urtez urte ikusi duen bezala. Beraz, esan da bezala talde guztien partetik, eskerrik asko, bihotzez eta besarka handi bat. Kaixo ekipo, eskertza herri honi gehiegitan asko kostatzen zaion zerbaita. Eta gaur bezalako egun importantean, zuentzako, guretzako, Euskal Herriarentzako, ez dugu pasatzen utzi nahi eskertza hori egin gabe. Urte piloan, gaur arte eta luzaroan espero dugu, seguran, ordizian, Euskal Herriko hainbat herritan, herrigintzan, herritik eta herrirako, herrikoekin, beti prest, dagonari eta behardunari laguntzeko. Kirolean, kulturan, edazein esparrutan,
behar diren gaina esku jarri eta aurrera egiteko. Horregatik guztiagatik, gaur bezalako egunean, eskerrik asko! Ogi nondik joan ez zinak zen? Ogi gabitzen, Ramon? Ogi ikaskabarrik izan? Nik? Ez. Esan ikinan. Bueno. Nator gehiago, nator gehiago. Bueno, konpontuko jau, otxein gozuenak, are, eta konpontuko jau. Gukien soluzioa, gazteo gatzetik etortzen denen orduan torriko diego, berik. Bai, bueno, eskerrik asko zuei. Apa, ekipo. Zuri Agus, zuri Ramon. Eta zuri Xavier, zorionak eta eskerrik asko iparregoa posible egiteagatik. Zuei eta zuekin aritu diren guzti hoiei. Hori da, urte hauetan guztietan ametxe derrau egin bilakatzeagatik. Bihotza, Burua, Eskua, sentitu, pentsatu, ekin. beti elkarrekin. Gora Euskal Herria! Gora! Kilometroak eta Gipuzkoako ikastolen izenean eskerrik asko iparraegoa eta zorionak herri honi egiten diozuen ekarpenarengatik. Euskara eta euskal kultura erdigunean jarri eta euskal kontzientzia pizteko egiten duzuen lana izugarria da. Aurrerantzean ere elkarlanean arituko gara, partekatzen ditugun balore horiek landuz, auzolana, herrigintza, euskara eta euskal herria. Gora iparraegoa! Egunon, munduko beste aldetik egunon. Kaixo, Ramon eta Xavier. Eskerrik asko zuen lanagatik, zorionak. Eta eskerrik asko batez ere gutaz, gaztetaz, fidatzeagatik euskararen bandera eramateko. Hemen mate batzuk edaten ari gara zuen ohorez eta esan behar dizuegu admiratzen zaituztegula eta zuen bidean jarraitu nahi dugula askok bezala. Musu erraldoia hemendik. Musuak! Bueno, kaixo, nahi dugu aprobetxatu aukera hau, eskerrak emateko, hemen elkartu gara seguraz ere imenti lasterketako antolatzaietako batzuk, banok ez dugu, baina batzuk gintze bai. Eta eskerrak eman, gure laguntzai izan zaretelako, urte askotan, eta zuei esker, ia goxo jarri izan degulako, bai korrikalariok eta guk ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Venga. Aupako harria, magina bat urtetan zuen beharra izan dugu alimentatzeko. Zuen otorri esker, deitu, ze politxe launtasune herrin sortu duguna, gure arte. Magina gau pasa, magina garbantzu. Eskerratzuk tarteko, eta... Hoi dana, osea que... Zuei eskerrak hemen segitzen daunea, eta no? Eta zuen omenez, gaurko apari prepatzeko alkate egiteko zanok hemen. Osea que, podria, eskerrik asko danagatik. Eskerrik asko. Venga! Segurako txirrindulari elkartearen izenean, ere, eskerronak ematea laguntza eman izan diguzuen zirko grosean, bertso afarian, behar izan ditugun azpigiturak eta dutzen gauzar, emateko horrego zaretelako. Zer ikasi zineten, animoz eta gogotxu, urte hauetan guztitan, segura egiten famatu, eskerrak eman besterik, ez zaigu guri tokatu, egindako lan guztiak, gerezi ondoan fruitu. Maitasunarena, iparraegoa. Yeah.
Gaur elkarten izenen mila esker bihotzez. Kristonek aspera indezu herri gintzan, Euskal Herri oso zen. Eta azkenekoa, gure zuen formo eta xar horrekin, herrigorako launei, bazkari ematea gutzi duten argeta zein, zorionako berratik. Eta gure elkarte beti irikitango da, zibuzelako lagunentzat eta herrigintza lan egin duentzat. Eskerrik asko. Aupa zuek. Opa! Thank you.